jende hona, mesede. Epaiketa batean zaudete eta seriotasuna behar du. Etorri nire eskubitara. Zuen lekura. Gabon Lezoko herritar guztioi. Astearte beltzontan trapujale epaitzeko bildu gara hemen. Epaiketa hau zaila eta garrantzitsua da. Beraz, denon isiltasuna eskatzen dut. Ixo, mesede, errespetua. Eskerrik asko. Epaile jauna, Marina Azkanek dio, trapujalek 7 ardi lapurtu eta hil egin dituela. Ixo, trapujale, egia alda guazilak esan duena. Egia alda 7 ardi hil dituzula. Epaile jauna, hoi gezurra da. Trapujale beti gure laguna izan da. Beti torre izan du da, guri laguntzea, guri animok ematea, intxaurrak ekartzea. Da, trapujale behin ez du ezer egin gaiztu. Hau izan du dira. Trapujale errugale da. Gezurra, epaile jauna, hori ere gura zubitzeko egiten du. Ixo, mesede, errespetua. Epaile jauna, herriak badaki, trapujale mutil txintxo izan du da. Beti gure lagune izan du dela. Kaletuko diogu herriai. Ea badakite, beraien jarrera zen izan du den. Bea nola portatu da gurekin. Beti alai, inoiz ez da gurekin azerre. Ez alda egila, trapujale beti jatorri izan dela. Trapujale errugale da. Trapujale errugale. Trapujale errugale. Aldakazu lekukoren bat. Baina agian, herrian bado norbait ikusi zuela benetan gertatu zena. Seguru trapujale ez izan. Baldo norbait ikusi zuela hilketa horren inguruko zerbait. Hemen bat, zura! Kaixo, zeizea! Ni Manuela, Zahatxako Manuela naiz. Ezauten zute ez, Zatza Baserriko Manuela! Eska jatorra eta txitsua! Zer ikusi zenun? Begira, ziriku hau eta bere lagun guztiak lapurtu zituzten gure ardia. Beraia dira lapurra. Epaile jauna! Hauen izan ziren lapurra! Eak ikusi zitu! Trapujale laguna da. Nik ikusten ditu hor, tilintalan. Dena, beti, parrandan, ardien kontura. Trapujale erruduna! Trapujale errugabe! Trapujale errugabe! Trapujale errugabe! Ixo! Baina jauna, dena ikusi da! Beak ikusi zuen, hauen izan ziren lapurra! Ixo! Hau, epaiketa serio bat da. Fundamentu pixka bat. Fundamento bai, baina gila! Ixo! Zure da! Ixo! Edo ateako zaitu plazatik. Zirikuek ardien lapurretaren lekuko izan direla diote. Eta defentsarako frogarik ez dagoenez, Nola ez doztera froga! Manuelak ikusi zuna! lagunek ez dute balio! Lagune baliote! Lagunek ez dute balio! Trapujale erru
epaia engo. Mesedez, nahikoa da. Ixo, Epaiketa honetako sententzia irakurtzera noa. Trapujale, aguazilaren eskutik eta kateaturik, herritik zehar, erio bidaia emango zaizu. Lazara berriro iritsi arte. Orduan, igitaiaz burua moztuko zaizu eta sutara botako da. Honela epaiketa bukatutzat ematen du. Hala beri!
Trapujale bai dira, ez gehiago negarrik egin. Burua moztu didate, baina ni oraindik bizinaz. Ez ahaztu trapujaleen espiritua naizela, inork inoiz
akabatuko ez duen espiritua. Alaitu beraz zuen arpegiak, abestu eta dantzatu inauterien azkeneko egun hontan. Ni datorren urtean berriro itzuliko naiz. Hor plazan duzuen trapujale gorputzetik, txorixua eta ardua aterako dira. Jan eta edan, badagota, agur trapujaliak, datorren... Premio!